Arratsaldeon. Arratsaldeon. Ertzain jauna, ez? Bai. Eskerrik asko. Eta Iñaki Beitia. Arratsaldeon. Ze ekarri diguzu, Iñaki? Ba, zerraia bat. Zerraia bat. Ah, hori ezin da ireki? Ez, ez, ez. Bueno, iriki dana irikitzea, eh? Ah, den dena irikitzen da? Dena, dena, dena. Izteana irikitzea. Lehen da biziko lezio hori izango litzateko orduan, ez? Oh, bai. Den dena irikitzen da. Bai. Iñaki Beitia, lapurreta asko gertatzen da, gure artean? Egia, egia. Egia, barkatu, bai. Bai. Biok Iñaki zaeten kontonekin, Iñaki egia. Bai. Beraz, egia esango diazu. Bai. Ja. Lapurreta asko gertatzen da? Bai, bai, apurbet, bai, bai. Aldatu inda apurbet, bai. Ja. Irutik bat, esan dugu, irut delituetatik bat. Bai. Da, lapurreta. Bai, hori da. Aha, eta horri frente egiteko protokolo bat edo jarri duzu martxan edo plan bat? Bueno, protokolo asko dauz, baina egin duguna da, ba, inspezio okularrako jendea preparatu apurbet gihau, materiala berriak dauka orain, eta beste alde batetik, ba, egin du apurbet banatu hori jendea, 25 ertzain etxea gara, herrialde guztietan. Bai, eta esan diate, 85 ertzain prestatu dituzuela. Hori da. Inspekzio hori egiteko. Hori da. Ja. Ta, lehen emoten genuen zerbitzua, ba, 25 ertzain etxeatik. Bai. Ta, on, dagoz, 8 eskualde. Ja. Ta, horti 8 eskualde atitik, emoten dago hori zerbitzua, 85 persona, ba, preparazio hobetuta dauzenak. Ja, aha. Prestakuntza berezi badaukate, bueno, bat ira aurre egiteko. Bai, bai. Honi aurre egiteko. Hala, Iñaki egia eta Iñaki Beitia zuen biok erakutsi berdia zuena da, ze arraio egin behar dugun etxeetan, lapurretarik gerta ez dakigun, ez? Zein da aholku printzipala, Iñaki egia? Bueno, ba, aholku printzipala da, ba, buruan apurbet automatizitu edo, jenteak egin behar dauna da, ba, etxean kontuz ebili, apurbet gihau, albada, eta auki behar dauna argi, ba, norbait deitzuten daunean portaletik edo telefonotik, beti emon erantzuna. Hori erantzuna, importantea da, ze hau jendea lapurtzeko lehenengo egiten duena da konprobazioak. Eta konprobazioa da, ia badau barruen jendea. Hau jendea, delitu eda apurbet beratuta edo, horretaz. Jente badau etxean, arazoat ez dire sartzen etxera. Normalea ez dira sartzen. Hori, hori da. Beraz, lehen da biziko kontua da, etxean abisu ematen digutenean, timbra jotzen digutenean eta guzti hori, erantzun, telefonua eta hori guztia, lapurre pentsa ezaten, tira, etxe hortan badela norbait, ez? Holan. Baina batzuetan sartzen dira jendea lotan dagoenean, ere, ez? Ez que pasten dan, abazutan da, ba, jente sarra, edo ez daula entzuten ondo, eta abazutan lo, eta, bueno, danatariko ikus dugu, ez da? Baina egiten dana, ez dudetute emoten erantzuna, eta orduan datoz arazoak. Baina, sartzuten dira, eta abazutan, ba, bueno, ba, asmoa egiten dugu sarratarekin, edo zerradure iriketan, eta, bueno, ba, pasada, topaketa, etxean topaketan topaten direzen jendea, kanpora urteten dira. Ja, ja. Alegia norbait topatzen badute etxean, baina... Bai, jentea badau etxean, ez du egiteko. Baina batzuetan, ez dakit egia den, zuzara hemen ertzaina eta Iñaki egia, gainera. Jendea lotan dagoenean sartu izan direla etxean. Normalean... Normalean hori ez da gertatzen. Hori de. Ja. Gauean ez dire sartzen. Normalean ez. Ez, hori. Iñaki Beitia, ze arraio egin genezak ez, zuk esan diguzu, sarraile guztiak irekitzeko moduko adirela. Alegia, ate guztiak zabaldu litezkela. Hombre, bai, atea guztiak irekitze dira, baina, bueno, enbiar da, zaiatu pixka bat, azkenean. Eta hori bat zer da? Gatagu zerraia batzuk, ja daudera pixka eta soletuta, baina, badau jartzia, gauztak gaztatu inbiar da pixka dirua, ez asko, baina, jarri inbiar dira, eskudo seguriadeko bat, bigarren zerraia, horrekin eta mota itxiatik abetik hitzakin, horrekin badakagu txinez bastante lortuta. Ja, de dio, gauza bat esan diguzu ez, atea giltzarekin iztea, hori jende askori aztu egiten zaio. Ba, nik iruetxetik bat, sartzen dira, olen plastiku batekin, bakarrekin, horrega sartzuten dira. Osea, giltze botaten badun, bat iruretatik,
hori kenduten du. Kenduko genuke. Horan, jende asko guzten du etxeko atea, pum, itxi eta kitu. Bai, astu itxen dide edo. Iltzapetu gabe. Edo, ituratu. Beraz, lehen da biziko gomendio hori izango litzateke, ez? Kras, kras. Bi huelta edo zemate. Giltzatu, guain badaude zerraia batzuk, diala, giltzatzea lia pixka bat. Nahi badizu ikusi hemen pixka bat. Bai, edo, akutsi. Hau, hemen, bakarrik. Txen, momentu bat. Ja, baina... Kontrola, txen, eh? Bai, bai, hemen gu... Bai, telebizioan ikusteko moduan jarri, bai? Hau izten danean... Bai. Ite da... Eman... Bai. Eta giltzatuta gelditzea. Ja. Ikuste duzu? Hau jutea bera, baina hau giltzatuta gelditzea. Ja. Hau da pixka bat gauzak, gero badakagu ikusteko beste gauza batzuk, baina... Ja. Zer bat da hori? Bueno, zerraia azkenian ez da, hau ez ikusi zerrati, hau da kontrola zeso bat. Hau, izte duzu, hau, estoirik itzen, baina, bate diosu honekin. Osa, hori izango litzeke giltze, emon barik? Bai, ez ikusi honei, ez behidatu honei. Hau bakarrik, zerraia, zerraia da. Hau jartze diosu hemen bombillo bat, eskudo bat, eta listo da gazu. Azkenian, izten duzu nena atera, beti, itxita. Beraz, hori ere importantea da, ate hona izatea. Bai, hori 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 hori. Gastatu pixka dirua, gutxi, eh? Gastatu pixka, ze esango duzu ba, ez? Ez, azkenian ez dira, a ber, ez dira, 200 €, 300 €, ez da asko zure ate gantzako jarri pixka seguria gehiago, ez? Nisatet, eh? Nisatet, eh? Ja. Ez dakit, jendia denetik handao, azkenian. Haizue, kalean ibili gara, eta nahi nuke Iñaki Egia eta Iñaki Beitia, zuek ere kalean jendeak esan diguna ikustea, eta gero erantzutea ere bai, ez? Kalean egin dugu galdera zuenean sekula Lapurretarik izan alduzue. Ikuste dute, ez ez? Ez ez? Zergatik, pentsatzen zuri? Zergatik, gu bin bizigea pixka bat aparte, eta bildurre maten dezu. Gu? Claro, asegurutze, gu ez du bizikoa, edartu bizigaz du amitxotxo. Git gero eta beldur gehiago, baina horretarako nik uste dut eragin handia egiten duela prentsak eta edabidek eragin handia egiten dute. Zagit, gu bin ipin beste krisketa bat jarra diogu. Oitura hartu dut orain dela gutxi, bai, zeren erakutsi daten nola irekitzen dian txartela batekin ateak, hasike, bai. Esperientzi txarra badet, egi esan. Taberna badet eta taberna hortan pasatu dut momentu larri bat. Etxin oztuzten, bai, lagarren moko pizu. Zu barruan zinean edo? Ez, kanpo, bihar neuan, baina ze hume gazti neukan etxin. Eta, ze sentitu zu? Ze mi ala den, da listo. Bera izitza gion ezer pasatu. Zuztu akartu. Gaiago bizitza zen, segurtasun horrekin, ez da, guain gaur egun sistema daun bezala, ba ez gezin gehala fidatu bizilagunez eta lehen ezan garai baten hori gertatzen. Ni bizinitzen herreran eta teguziak erikiak, zokatxiki batekin, sartzen ginean baino hain ez. Gaur hori ezin eskoa. Eba. Ni baserrikoa naiz izatez eta baserrin... Balasaitasun bat zehon, baina oain nik uste dut hori ja ez da hola, ez da ere. Kanak irikita zauden zuen etxan? Bai, atia irikin ja, danentzako. Eta gaur egun zergatik ez da hori basatzen? Bai, irikizazu. Zoka batiaz. Eta gaur egun hori basatzea alda? Eso, baina horren beste bez, itxite listo. Zertako dardarak egon, ez aigun, inun bez dardaraka. Bixke berde. Iñaki Egia Ertzaina, baserrietan gehiago gertatzen dira? Hemen batek aipatu digun, lehen baserritan jendea lasai bizitzela, eta ate guztiak, baserri gainera ate asko izatea dituzte, normalean, ate guztiak zabalik izaten zituztela, eta horrein ez direla hain lasai bizi. Bueno, danatarikoa dago, baina nik uste dute, urietan gia hau daula. Baserritan beti dago apur bete asmoa, edo beti dago zurtasuna gia hau, biziten lekuetan, beti jendea badau, ba igual vigilante gia, edo ez daitz, engatxau da, engatxau, edo hola nik usten donik, eh? Nik Bilbo nitzen dut behar, eta nik uste dut urian gia hau daula. Ja, beraz, datua bentsat hori da, urian, irian, gehiago gertatzen direla, Lapurreta gehiago. Hola da, bai. Eta Lapurretaren bat izango bagenu, edo susmoren bat izango bagenu, zer egin behar dugu inaki? Ba, garrantzitsuena da, lehenengo ez hartu. Ez ugutu ezer, eta lehenengo deitxu. Hori da, egin behar duena. Deitxu ertxarenari, esan ze pasadan, edo lekuen badeku norbait deitxuteko, hori egin behar duena, lehenengo deitxu ertxaintxari, etorko da patrullia, eta ingo dau konprobazioak, eta hori da,
importantea. Ze rastro gitxi itxitzen dago, delito honek rastro gitxi itxitzen dago. Eta orduan, ba, hobena da, ba, gobernau apur bet lekue. Ja, beraz, lapurreta egitera datorrenak oso garbi egiten du dena, aztarna gutxi uzten du, eta guk aztarnak ezabatzen baditugu, edo gauzak mugitzen baditugu, ja... Ba, txarto azten gara. Ikerketa ja zaila izango litzateke. Hola da, bai. Beitia jauna, zuk ze aurku emango zenigu orduan, bat? Bat. Ondo itxi, atea. Aurrena, ondo itxi atea. Ja, bai gauean adibidez lotarakoa, edo bai... Bai barrune otiare, bai. Bai, beti itxi. Gero, eskudo bat, mota bat, jarri ona, zendua, eta gero nahi badezu bigarren zerraia. Bigarren zerraia, eta horrekin gutxienez, dakazu ondo. Horrekin, listo, momentuz. Gero daude beste gauza batzu, blindatu eta ez dakize bakizu, segun zenbat hor dago, beti aiatzegia toki berdina, dirua, azkenen. Ega, diru asko jarreta, ematen du seguroago garela, ez? Uste duzu, uste duzu. Ja, uste duzu, baina ez dakit, ba. Ez dakit zu. Blindatu eta bizi behar da, oida. Ja, zuek den dena irekitzen duzu, ez? Generalen bai. Generalen bai, ja. Eta egian da, edo kaleko esana da, zuek lapurren gandik ikasten duzuela, nola ireki eta ateak ireki eta ez? Ez, oi ez. Ja, baina ez. Ez uste, igual batzu, ez dakit, ni ez. Baina esaten da ez, zerraileo gileok, ba hori. Ez, lapurren gandik ikasitzen duzuela. Guritzen dugu, ba, investigatu nola dia zerraileak eta nola bumpeatu azkenen. Ja. Hoi da. Pentsatzen nahi nintzen, behak esan du, egokilena dela norbait atxean da hola dira, sistema bateo jarri barko jozue bai, itzeiten duen zerbait, lorua ez dugu esango, baina, bueno, antzeko zerbait adierazteko norbait da hola atxean. Hombre, badakagu igual, mirilla elektronika bat, mirilla, zu badak ezu mirilla normalak, eta guain daude, mirilla elektronika batzu, emate diozu eta ikuste duzu zein da bilan, de bai. Eta badakea, grabatzia ere bai, batzuk grabatze du ere bai. Emate diozu eta grabatze du zein dago. Denetik handao, horretik handa. Era guztietago gauzak eta sistema daude, ez? Oporren kontu hori, zer da? Persianak erdi irekita, buzoia begiratu, eta hori guztia klasiko bada, edo benetan? Bueno, ba, egia esan eta hori horretanak, horren neurketak beti datoz ondo, ez da? Beti familie edo hausoko bateri esan kartak edo postalak enduteko beti dator ondo. Ze horrek aditzuten dure horregozek ondoa aditzuten dute. Hori aldarri betetik, eta gero guazenen ez esan hortik oporretango zela eta horregozek hori betikoa da. Horrek emedidek basikoa tirez, logikoak. Txegaltzerea. Iñaki Beitia, zuk ate bat ikusita, antzematen duzu, entzatzen dut, lapurtzeko erraza den, ala ez, ez? Bai, generalen bai. Beraz, lapur bat eskaratze batean sartzen denean, pentsatuko dut, tira, ate hau bai, ate hau ez? Bai, bueno, ite due kata bat, azkenian ite due kata bat. Kata bat egite dute. Kata bat, iotze dia goraino eta ite due, ple, pla, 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 beraino jeste dia. Eta ikuste du, jo du timbrek, eta ikusi du, hemen bada, hemen ez da, ez da. Ite du kata bat, sartze du gauza bat, eta tak, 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 ikuste du, pin, pan, 10 minutu. Ez du bilarre jo, generalen. Batzuk, bueno, jartzen badiozu trabak eta gauzak horiek, ja ez di 10 minutu. Azkenean izango du, ordu erdi bat, ordu bat. Eta hoi ez dakate denboa hoi. Jende hoi ez dakate denboa hoi. Bihar du 10 minutu, sartu, arraunplatu eta martxa. Ja. Ez? Gutxinez, ez? Errestasune ikusten baderea, ansartzen dira. Eta lehioateki eta horre gauzek okiberdu argi, andamiok eta dauzenean, kontuzoki, bentanakaz ez dien ikusi zer dauen barruen, gauzek balio askoak edo, ze eurek kanpotik ikusten dabe. Eta normalean, arrabitarrak, Bilbon, arrabitarrak aldamiotik lapur asko egiten dabe. Bai, bai, bai. Ze lan egiten dute, taldeka, labakarka? Normalean, bi edo iru normalean beti egiten dabe lana. Eta lana izaten da, beste hitz esan badot, bat ikututen dau timbrea betik, eta bestea doa pizutik-pizutik ikusten
ipitzen dau belarri atean kontran, eta ikusten dau, badau edo ez badau jenterik. Ja. Hori konprobazioa egitean, onak, bat egonte da kotxea kantzuekaz, onak, ja. Eta dana garbi dauenan, eta ja, dekenean non sartu, horrei hori hileten da, eta horrek eritzen da. Holan, holan, egiten daen normalean. Aha. Horrek onak. Ja. Onak, ez daude asko, eh? Ez daude asko, ez? Momentuz, momentuz. Zorionez, esan edo. Bai, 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 zorionez horrela dikan. Ja. Eta ze lapurtzen dute, Iñaki? Ba, ze hori da beste kontu bat, ez? Hemen gauden guztiok eta ikusten ari direnek ere esango dute. Eta gure txetik ze eraman gaute lukete? Ba, danatarikoa. Hombre, ez da normala beste, ikusten duna noiz behin, noiz behin, noiz baino gehiago, tan, diru asko erabiltzen dara etxean. 2000 euro, eta, bueno, eta normal, ez da, basutan ezaten dugu, jode, ba, hau, seguro kobratzeko, edo izango da, ze, persona normal batek ez da okitzen 2000 euro, edo, 1000 euro. Ez normalean bentsat, ez, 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 ez. Normalean, ba, joiak, eta, bueno, aparatu elektroniko onak, konetariko tablet eta ordenadorak, horretaz, doago, zean. Ja, normalean hori. Dirua, joiak, eta... Elektrodomestiku honek txiki. Zuek laboretarik izan duzu, sekula? Etxeanez. Etxeanez, ez dela bolsua eta bai. Bueno, guain daude ere bai mota bat, daude adibidez, garajetan, itxitak. Daude, bueno, gaude ja aspertuta, garajetan, hemen Gipuzkun, eh? Gipuzkun, Bizkaitan, igual ez. Baina Gipuzkun daude, bueno, egun garaje egun batian, beste egun beste batian, eta bueno, emate duen handikan, bizikletak, zein maiakuak, gero emate duen motosierrak eta denek erramienta eskenean saltzeko gero merkatu beltzan. Garajetako hau, geroz eta gehiago ikusten ari zarete? Bueno, Bilbon ez dugu hainbeste. Gipuzkun bai, Gipuzkun... Hori arrasago izango da, ez garajetako. Bai, generalen bai, zelatik, daka zerraioa pixka txarra. Da bueno, hori ere bai jarri behar da pixka, seguria pixka bat. Gernikati, Jose Antonio gotxe egin digu. Jose Antonio, arratsaldeon? Bai, arratsaldeon. Airean zaude esan? Bueno, esan bieron el apurretak eta... Bueno, badakitik, ertzaintzak eta baiken horren bierra aldabena detenitzen dutze, erutzen dutze juitzera eta juitzak, ba, handik ordu batzutera libera izan dutze, eta ezate baterako, horrengo, horrengo, dana alakue. Da, ordu bentako ilotzi galdute, deko ilotzi galdute, edo nopitu, lemoniek erdiken ostuien, atarakontu, zartu zein ostuten klausureko mojari, Ja. Ya, horire, ya, el colmo de los colmos, esan, namo duen. Orduen, justizek estaben hartin funtzionetan, bidan moduen, ba, horren aurka itxigo, nik ez dut erien, por ejemplo, Ameriketan, dauzen estatu askotan, dauzen sistemak eta, bezan dut, hori fascismu, dara etzaten, bai, baina, bueno, bako txabera ere toket nako nien ikusten da, ba, zer pasen lehizu, bako txabera ere. Baina hori, estan hartin hori zuzentzen, hori justizien arrua, juzgatuko arrua, ba, ez dut zeinik. Nik ez dut, gerriken, zartun diez, ba, ez dut bitzenak ezen bat elekuten, deporak itxigen. La gente digo, yo en visita en la cuenta, ahora está aquí el sistema de justicia, que está aquí, está aquí, la excusa de la vez es libre de darle nada, la niña que un chunte de cot, amarrero, amaica, personaje, dice la, amén da visenac, ahora mandé que andaban acá, me han vuelto a justicia, no me han vuelto a la puerta a justicia. Orduen, hori badak izan jakin bida benak. Bueno, ondo kasuen, ba, ez da intza, ez da? Ja. Arre dakin jena, ba, juezera... Jose Antonio, Jose Antonio. Bai. Zuri lapurretarik egin dizute? Niri lapurretarik neuri ez gerriken, baina ni, bueno, ni kortez egin gunaz. Kortez egin, bai, ni negozio, bai. Ja. Gundan espaldionez. Gundan espaldionez. Ja. Zetarako, ba, seguro eta badeko zuen, ba, seguro hori parte mon, da seguru gordaitzeko, ba, ez dut ziren, ez da, bueno, harrapeta behar zer, ba, ezer ez dut ziren, ezer ez dut ziren azide ziren, ba, gertzen, libra ikusten zutzen, horrega. Ja. Hori izan, horretarik, almuntu ez du, izan behar horretarik. Da, ego, ba, pasen dut ziren, gertzen, laporretarik, da, oztu hor duko lehenko mon palizi ditzela, da, persona nagurzi ditzen, da, honi jo gane hori horre, erreko foro, boez, hor duen, horre da biz, azuzentzaz, da biz horrek hemen. José Antonio. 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 Bueno, bai, ba, justizia da, ba, esan dut lehen, pena gitxi edeke, hau delitu pena gitxi edeke, eta normalean prestatu duzunen, justizian prestatu duzunen, ba, kalera duaz.
egunean. Hori hori da, Jose Antonio, que bein eta berez esan aiziguna. Eh? Aspalditxo honetan, laburtasko indi dituztela gerrikan, eta gero, ba, libre ikusten dituztela lapurrak. Hola, da, bai. Ego zein kasutan, alde zauretik guk neurri batzuk hartu ditzakegu, zerralla ondo itxi, zerralla on bat, Iñaki Beitia, benetan eskarrik asko, eta lapurreta egiten badigute, tira, ba, suerte txarra, eta segitu nahi manabixu, eta ez ezer ukitu. Iñaki egia, eskarrik asko.